Euskalgintzaren Kontseiluak hizkuntza eskubideekin lotutako azken epaiak izan ditu ardatz gaur goizean. Larritasunaren aurrean, mobilizazio soziala ezinbestekoa dela adierazi du Kontseiluak eta horregatik azaroaren 4ean Bilbon egingo den manifestazioan parte hartzera deitu die euskararen eta herritar guztien hizkuntza eskubideen alde dauden eragile eta norbanakoei. Idurre Eskizabel Kontseiluko idazkari nagusiak adierazi duenez, euskararen biziberritze prozesuaz harago milaka herritaren bizitzen bizigarritasuna dago auzitan. Eta arekin batera, berdintasuna, justizia eta kohesio soziala, bizikidetza funtsean. Kaixo eguerdion, Euskalgintzaren Kontseiluak bere bazkideekin eta beste hainbat eragilerekin batera agerraldia egin du EAEko Justizia Auzitegi Nagusiaren aurrean euskararen aurkako ebazpenak argitzeko. Gaur goizean Idurre Eskizabelekin egin dugu hitzordua eta honakoak dira berak esandakoak. Geruza batean baino gehiagotan eragiten duela honek. Batetik eta nolabait oinarrizkoena da epai hauek unean bertan egiten ari direna dela, baliogabetu administrazio publikoak euskaraz zerbitzua emateko, hau da, milaka herritarren hizkuntza eskubideak betetzeko zerbitzuak edo arautzeak hizkuntza eskakizunak baliogabetzen ari da. EH Bilduk 60 neurri proposatu ditu lehenengo 6 hilabeteetarako lurraldearen erronkei erantzuna ematea dute helburu nagusi. Proposaturiko neurrien artean, Eva López de Arroyabek Arabako Aldun Gaiak honakoak aipatu ditu besteak beste. Egoitzetako plazak ituntzeko doru araua sinatzea eta zerga arloko premiazko aldaketak egitea. Gure herrialdearen etorkizuna bermatzeko eta Arabarron bizikalitatea hobetzeko programa da gurea. Pertsona askok bizi dugun krisia ahaztu gabe, gure helburua da Arabako erronkei heltzea, etorkizunean egungo ongizate maila mantendu eta handitu ahal izateko. Gure herritarrei hobeto bizitzeko aukera emango dieten proiektu eta politika publikoak abiaraziko ditugu. 4 erronka, proiektu oso bat eta sendo bat eta 60 neurri premiaz hartzeko. Horrekin batera, EH Bilduko Aldun Gaiak balioan jarri du premiazkoa dela arazoei erantzun bat ematea. López de Arroyabek azpimarratu du lehenengo 6 hilabeteotan helduko dietela arazo horiei. Hortaz, argi dago soluzio berriak ditugula, Arabak dituen erronken aurrean. Baina, erronketatik haratago eta krisiaren ondorioz premiaz erantzun behar diegu gure herritarrei. Horregatik, lehen 6 hilabetetan herrialdea beste norabidean jartzeko premiaz hartu beharreko lehen 60 neurriak eta zerrendatu ditugu. 16 arlotan hartu beharreko 60 neurriak. Bestalde, hipotekaren sarrera ordaintzeko abalak emango ditu Espainiako gobernuak. Adingabeak dituzten familiei eta gazteei zuzenduta dago ekimena. Etxeko hipotekaren 20% ordaindu ahal izango da abalekin. Aiara Durreta. Madrilgo Ministroen Kontseiluak onartu du hipotekaren 20%ari aurre egiteko abalak egitea ahalbidetzen duen neurria eta nork eska ditzake adingabeak dituzten familiek eta 35 urtetik beherako gazteek. Abalek ez dizkiete kosturik eragingo onudunei eta 2025ko abenduaren 31 arte eskatu ahalko dute. Gainera neurria beste 2 urtez luza daiteke. EH Bilduko lantalde feministak araudi bat proposatu du alardea Hondarribian berriro publikoa izan dadin. Desfilean ezin dela inor diskriminatu argi zehaztu dute eta arau berri honekin alarde mistoa lortzea espero da laster.
eguneko titularrak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Azkenaldian euskararen normalizazioaren eta biziberritzaren aldeko neurri eta politikak kolokan jarri dituzten sententziak jaso dira epaitegietatik. Eta eskuhartze judizial hauekin desadostasuna agertzeko, udazkenerako manifestazioa deitzeko agerraldia egin du Euskal Herritzaren Kontseiluak. Eta bertan izan da Aiara de Urreta lankidea, zer gehiago dakigu. Euskararen kontrako oldarraldia salatu dute 100 gorako norbanakok eta hainbat gizarte eragileek. Euskalgintzaren Kontseiluak agerraldia egin du Bilbon eta bertan 100 lagunek kezka agertu dute Euskararen biziberritzea helburu duten neurrien kontra auzitegietatik jasotzen ari diren sententzia multzoaren aurrean. Salatu dutenez gainera epaitegietatik hartzen ari diren erabakiek atzerapauso handiak ekar ditzakete. Hala Kontseiluak azaroaren 4 manifestaziora deitu du hizkuntza eskubideen alde eta oldarraldi judizialaren kontra. Dei egiten diegu euskararen eta herritar guztien hizkuntza eskubideen alde dauden eragile eta norbanakoei azaroaren 4 Bilbon egingo dugun manifestazioan parte hartzera. Larria baita gertatzen ari dena. Euskararen biziberritze prozesuaz harago, milaka herritarren bizigarritasuna baitago auzitan. Eta arekin batera, berdintasuna, justizia eta kohesio soziala. Funtsean, bizikidetza. Euskarari lotuta azken egunek bestelakoak utzi dizkigute. Euskal filologia mantentzeko eskatu dio Euskaltzaindiak Espainiako gobernuari. Aiara. Euskaltzaindiak gutun bat bidaliko dio Pedro Sánchez Espainiako presidenteari euskal filologia berariazko jakintza arlotzat manten dezala eskatzeko. Izan ere, Madrilgo gobernua jakintza eremuak arautzeko dekretua lantzen ari da. Eta horren bigarren artikuluan zirriborroak, hizkuntza modernoak eta filologia hispanikoa, klasikoak eta antzinako mundukoak baino ez ditu aipatzen. Hala Euskaltzaindiak salatu duenez euskal filologia, hizkuntza modernoen edo filologia hispanikoen barruan jartzeak ez du inolako justifikaziorik. Hipotekaren sarrera ordaintzeko abalak emango ditula iragarri du Espainiako gobernuak. Adierazi dutenez, adingabeak dituzten familiei eta gazteei zuzenduta dago ekimena. Etxeko hipotekaren 20% ordaindu izango da abalekin. Hipotekaren sarrera ordaintzeko abalak emango ditu Espainiako gobernuak. Adingabeak dituzten familiek eta gazteek eskatzeko aukera dute. Abal horiek ez dute kosturik izango zurdunentzat, eta 2025ko abenduaren 31 arte eskatu ahal izango dira, baina beste 2 urtez luza daitezke. Eskatzaileek 37.800 euroko diru sarrera izan dezakete gehienez jota, eta bikoteak izanez gero 75.600 euroko diru sarrerak baino txikiagoak. Etxeko hipotekaren 20% ordaindu ahal izango dute abalarekin, eta horiek eskatzeko epea zabaldu dagoeneko Espainiako gobernuak. Hori bai, abalaren denbora 10 urtekoa izango da. Bestalde, maileguak ezin izango du etxearen balioaren 100% gainditu. Bestetik, Nafarroako hainbat kolektibok etxebizitza duina aldarrikatzeko manifestazioa deitu dute Iruñean larunbatean. Bizi baldintzen okertzearen aurrean hobekuntzak ekarriko dituen berehalako eta epe luzerako neurriak eskatuko dituzte. Alokairuaren prezioak ito egiten gaitu. Etxebizitza guztiontzat, lelopean mobilizazioa iragarri dute Nafarroako hainbat kolektibok larunbatean. Etxebizitza duin bat eskuratzeko zailtasunak edo ezintasunak dakarren arazoa salatzeko helburuarekin.
Egungo sistemak oinarrizko eskubideetako bat negozio bihurtu duela nabarmendu dute ohar batean kolektiboek. Gaineratu dute ere, alokairuaren prezioa garestitu egin dela azken urteetan, eta biztanleriaren diru-sarrerak ez direla proportzionalki hazi. Hortaz gain, datu batzuk ere zabaldu dituzte. Hala nola, Iruñean eta eskualdean etxebizitzen prezioak 122 egin duela gora azken 5 urteetan, eta Nafarroako osoan 142. Errate baterako, 2018an alokairuko etxeek 161ek 300 eta 600 euro bitartean ordaintzen zuen hilean. Gaur egun, 154 600 eta 1000 euro bitartean ordaintzen du. Gazteen egoera salatu dute ere bai nabarmenki. Nafarroko gazteek alokairua ordaintzeko soldataren 170 erabili behar dute eta hala, gizarte klase pobretuen bizi baldintzen okertzearen aintzinean, hobekuntza nabarmenak ekarriko dituzten neurriak eskatuko dituzte larunbatean izanen den manifestazioan. Bizkaiko metalgintzan hainbat greba egin zituzten udazkenean lan hitzarmena berritzeko negoziazioaren testuinguruan. Orain, mobilizazio horietan parte hartzeagatik ikertu gisa deklaratu behar izan dute langile batzuk. Eta sindikatuek agerraldia egin dute gaur auzipetuei babesa adierazteko. Aiara. Bizkaiko metalgintzako 10 grebalarik deklaratu behar izan dute Barakaldoko epaitegietan, Bizkaiko metalgintzako piketeetan eta mobilizazioetan parte hartzeagatik. Gainera, maiatzaren 15ean beste 2 grebalarik deklaratu beharko dute auzipetu gisa. Hala, goizean LAB, Comisiones Obreras, UGT, SK, CNT eta CGT sindikatuek agerraldia egin dute ertzaintzaren muntai poliziala salatzeko eta horrez gain, ehundik gorako langilek babesa adirazi diete auzipetuei. Hala, FEDEN patronalak eta Eusko Jaurlaritzak grebak kriminalizatzen dituztela salatu dute langileek zein sindikatuek. Gaurkoan, Barakaldoko epaitegiaren aurrean, Bizkaiko metalgintzako gehiengo sindikala mobilizatu gara, deklaratzera deituak izan diren grebalariei sostengu osoa emateko. Zentzu horretan argi eta garbi utzi nahi izan dugu, greba ez dela delitua, langile klasearen eskubideak defendatzea ez dela eta ez dela inoiz delitua izango, eta zentzu horretan gure sostengu osoa adiskide guztiei, eta jarraituko dugu zentzu horretan ere borrokan, behar den heinean. Eta plataforma bat sortu dute oinarrizko errenta unibertsala bultzatzeko. Iazko maiatzean Eusko Legebiltzarrak atzera bota zuen egitasmoa, baina jarraitzeko asmoa agertu du taldeak. Nabarmendu dutenez, Euskal Herrian pobrezia eta desberdintasun soziala areagotzen ari dira. Pasaren urteko lehorte historikoak kezkatuta ditu Euskal Herritarrak eta batez ere nekazariak. Izan ere, euri eskasiak dirau eta azken asteotan bero handia egin du. Testuinguru horretan badira neurriak hartzera hasi direnak. Zoiako udalak datozen hilabeteetan prezipitazio gutxi egingo duelakoan eta udan izango den ur gabeziari aurre egiteko arduraz jokatzeko eskatu die bizilagunei. Lorategiak ez ureztatzeko eta igerilekuak ez betetzeko eskatu zaie hain zuzen. Euri gutxi eta berolde handiak, 2022ko uda garaia halakoxa izan zen Euskal Herri osoan. Horrek erabat aldatu zuen bertoko paisaia eta egoera. Ildo horretan aurtengo udari ere beldurtuta begiratzen diote.
Euskal Herrian barrena iparraldetik gero eta hegoalderago egin lurrak are lehorrago daude. Azken asteetan bero egin badu ere, temperaturek zertxoait bere egin dute, baina ez da nahikoa izan. Izan ere, ez da euritantarik iritsi Nafarroa erdi eta egora. Erribera aldean dagoeneko zerealen uzta galdutzat eman dute. Lehortea oso gogor jotzen ari da. Azken 6 hilabeteetan batez bestekoa baino 140 euri gutxiago egin du. Peio Horia emeteko kideak azaldu digu. Erriberan edo erdialdeko hainbat tokitan egoera oso txarra da, delikatua, kezkagarria. Batez ere, ez dugulako prezipitazioa handirik espero datozen astetan. Eta udari begira laborarien kezka handitzen ari da. Euren uztak eta beraz diru iturriak arriskuan ikusten dituzte, baina abeltzainak ere aberentzako bazkalekuak lehor izataren beldur dira. Entzun Xabier Iraola Enba sindikatuko koordinatzailea. Oso panorama beltza datorkigu, bai udaran bertako belardietan, baina baita ere udazkenaren begira forrajean dagokionen. Testuinguru honetan beltz ikusten dituzte datozen hilabeteak. Zein eguraldi espero da? Prebizio txarrak dira, esporekoa da udarik ez dakit beroena, baina seguraski berenetako bat, eta momentu honetan baso zute handien portaeran kezka handia dago. Claro, beroa eta ur falta gehitzen baldin badira, arriskua biderkatzea normala da. Momentuz jakina dena, azken egunotako euritan eta urriak ez direla nahiko izan urtegi batzuk betetzeko. Hondakinen testuinguruan Zubietako erraustegia berriro ere martxan da. 3 aste baino gehiago hondakinik erre eta elektrizitaterik sortu gabe egonda, matxura baten ondorioz. Hondakinen webgunean ikusi daiteke Zubietako erraustegia berriro hasi dela elektrizitatea eta emisioak sortzen. Apiril erdialdetik Zubietako erraustegiak ez du elektrizitaterik sortu, ez da emisiorik ere. Beste behin matxura baten ondorioz geldirik egonda 3 astez, baina dagoeneko konpondu dute eta berriro ere martxan da. Eguneroek hondakinen webguneak aurretratatutako hondakinen tonen eta hori balorizazio energetikoaren datuak eskaintzen ditu, baita bi errausketa lerroetako eguneko emisio balioak ere. Informazio hori 24 ordura ezabatzen da eta aurreko datarekin eguneratzen da. Duela 3 astetatik balorizazio energetikoa 0 izan da, eta ez da emisiorik sortu, baina maiatzaren 7tik abian da berriro ere. Astearte honetan, astelaneko datuak argitaratu dituzte. Bertan ikus dezakegu 374,78 tona hondakin pretratatu zirela astelenean, eta hondakin horrekin 305,79ko balorizazio energetikoa sortu dutela. Erraustegiak 3 urte beteko ditu datorren abenduan, eta proiektuarekin hasi zirenetik ez da matxura izan duen lehenengo aldia. Beste hainbat akats ere izan dira bertan. Besteak beste labe galdaretan 2 errausketa lineatan arazoak izan zituzten, homologaziorik ez zuten eta programatu gabeko geldialdi etengabea jasan zituzten. Bestalde transformazio elektrikoak ere huts egin zuen, etengabeko goraberekin. Bestalde gogoratu behar da Zubietako erraustegiak kutsadura muga 2000 altz genditu zuela, hala ikertu zuen Ekopol ikerketa taldeak. Gorka Bueno ingeniariak sinatutako txosten zientifikoak Zubietako erraustegiaren legez kanpoko funtzionamendu kutsatzailea frogatu zuen. Txosten zientifiko horren arabera 2020 eta 2021 2023 gainditze gertatu ziren emisio muga balioetan. Eta horietatik ia erdiek oso erreaktiboak diren gas multzo bati egiten zien erreferentzia. Horrez gain lehen 2 urteetan instalazioak programatu gabeko 240 geldialdi izan zituen. Testuinguru honetan Zubietako erraustegia ikerketa judizialaren pean dago, ingurumen delitu egin delakoan. Eta lankidetzarako hitzarmena sinatu dute Eusko Ikaskuntzak eta Nafarroako Udal eta Kontsejuen Federazioak. Honen bidez, tokiko administrazioari buruzko azterlanak sustatu eta despopulazioaren aurkako proiektuak eskainiko dituzte.
Erakunde hauen arteko harremana sustatzeko eta batez ere Nafarroako udalen esku eta kontseiluaren esku usteko eusko ikaskuntza momentu honetan aurrera eramaten ari den proiektu askotarikoen edo horiekin behintzat harremana izatea, bai berrikuntza sozialari dagokienean eta baita ere Nafarroako lurralde garapenari dagokienean. Eta dagoeneko aurkeztu dute aurtengo Sanferminetako kartela. Iruñean errotatutako 4.110 pertsonek eman dute botoa eta 10 kartel finalisten artean bada irabazlea azkenik. Ikus dezagun. Eta ekainaren 8an, Kalde Arteren 17. edizioa itzuliko da Gasteizera. Bertako eta beste herrialde batzuetako 35 arte konpainiek 71 ikuskizun eskainiko dituzte ekainaren 8tik 11ra. Ekitaldiak Gasteizko erdigunearen inguran izango dira, Armentiako basoan, Memoriaren plazan eta aurten ere Europako jauregian antolatuko dira ekitaldiak. Helburua Euskal Kaleko artea bermatzea da, gainera edizio honetan euskarazko ekitaldiak ugaritu egin dira. Eusko Zenoa jaio da, kultura astintzera datorren plataforma independentea. Ana Gazpiok plataformako diseinatzaile estrategikoak, honen nondik norakoak eman dizkigu. Alde batetik hitzak izendatutako artefaktu bat, hau da, egunerokoan sortzen diren errealitate berriekin bat etorriz, hizkuntzaren bilakaera islatu nahi duen bilduma berria. Baina gero, gure Instagramean ikusitzakezue zein hitz desagertarazi eta zein sartzea proposatu dugun. Gero beste batetik munduratzeak egiten ditugu, hau da Euskal Nortasunen inguruko hausnarketa kolektiboak non lanabes nagusia entzute aktiboa dugun. Orain arte 2 munduratze burutu ditugu, bata oinarri, adin eta esperientzia anitzeko Euskal Herriko pertsonekin, eta bestea Euskal Diasporako hainbat pertsonekin. Jada, hau izan da Javi Riberorekin egin dugun proiektuaren abia puntu, ez? Eta azkenik gorpuzteak deitzen diogun tangibilizazioak ere egiten ditugu, hau da Euskal kulturaren protagonista berriak irudikatzeko interpretazio sortzaileak. Eta kiroletan, bueltan da Zegama Izkorri mendi lasterketa. Igandean jokatuko da mundu mailan ezaguna den Zegamako mendi maratoia, eta ia 510 korrikalarik hartuko dute parte eta beste hainbat voluntario ere lanean izango dira mendiaren eta korrikalarien festa handia gauzatu dadin. Mundu mailan ezaguna eta erreferente den Zegamako mendi maratoia bueltan da. Igandean lehiatuko dira 500 korrikalari.
Mundu osoko profesionalek egin nahi duten noizbait zegama izkorri lasterketa. Zegama delako, baina gutxi batzuek dute aukera horretarako. Izan ere 500 dortsal horietatik 225 zozketa bidez aukeratzen dira. 125 aurreko edizioetako denbora onena izan dutenentza dira, eta gainontzeko 125 dortsal zenbait marka eta korrikalari profesionalentza gordetzen dituzte. Mendiaren eta korrikalarien festa handia gauzatu dadin baina ezinbestekoa da voluntarioen lana. Korrikalariak bezain beste voluntario aritzen dira lanean. Zegama izkorriko 3 egunetan ostiraleko kilometro vertikalean, larunbateko dortsal banaketan eta igandeko junior trailean eta maratoian zein aurreko aste eta egunetan ibilbidea txukuntzen eta markatzen, mendiraura eramaten, anoaguneetan, bidegurutzeetan, aparkalekuetan 100 lagun aritzen dira laguntzen. Hori gabe ez litzateke posible izango. Lasterketa mundu osoan da ezaguna, pilatzen den zale uholdeagatik eta aurtengo ere halaxe espero da. Korrikalariei dagokienez mundu osoko mendikorrikalariak izango dira Zegaman. Aurten ez dira iazko 2 garei nagusiak izango, Ezkilean Jornet ez da Nienke Brinkman ere. Biek orain arteko errekorrak hautsi zituzten 2022an. Edo nola ere zeresan emango dutenak ere izango dira asteburua Zegaman. Denen hautan dauden Manu Merillas, Remi Bonet edota Jonathan Albon gizonezkoi dagokienez. Emakume korrikalarien artean berriz 2 nabarmentzen dira. Eliane de Bersdal Norvegiarra 2019ko irabazlea eta Oiana Kortazar elgetarra. Kortazarrek 2011an eta 2012an irabazi zuen Zegama izkorri. Oraindik ordea ez dago ezer itxita, igandeko lehian ikusiko da 2023ko aizkoran nork jasoko duen. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan Idurre Eskizabelekin egin dugu hitzordua, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiarekin. Amabiterriak iritsi direla heldu zaigu elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Idurre Eskizabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia, ondo etorri gurera. Eta tira, adierazpen bat zabaldu berritan etorri zara gurera, izan ere, ikusten gabiltza ez, azken aldian bereztekin, naiz eta aurretik ere bat horren kontua baden Euskararen biziberritzaren aurkako epaiak geroz, eta gehiago, dobintzat bata bestean atzetik iristen ari zaigula, ez, horixe irmoki gaitzetzi egin duzu gaurkoan, eta ez hori bakarrik baita mobilizaziora deitu ere ez, honen aurrean oldarraldi batez hitz egiten gabiltza, zer da ba Euskaldunok kontu honekin pairatzen gabiltzana? Bueno, esango nuke geruza batean baino gehiagotan eragiten duela honek. Batetik eta nolabait oinarrizkoena da epai hauek unean bertan egiten ari direna dela, baliogabetu administrazio publikoak euskaraz zerbitzua emateko, hau da, milaka herritarren hizkuntza eskubideak betetzeko zerbitzuak edo arautzeak hizkuntza eskakizunak baliogabetzen ari da. Orduan, lehendabizi pairatuko duguna da,
zerbitzu hori, lehendik ere, askotan sortzen badira gatazkak eta egon ezinak, euskaraz bizi nahi dugun hone artetik, zerbitzu horiek euskaraz jasotzeko aukeriarik ez dugulako, hori areagotu egingo da. Badauka bigarren efektu bat, eta da nolako epaiak etortzen ari diren ikusita, hizkuntz politika ausartagoak egin nahi dituzten administrazioetan, naiz eta horretarako eskumena eduki, eta adibidez orain konstituzionalean dagoen udal legea zeinak oso kontsentsu handiz onartu zen Eusko Legebiltzarrean, irikitzen ditu bateak eta proposatzen du, udal administrazioak edo tokiko administrazioak euskaraz funtzionatzeko urratsak egitea, holako hizkuntz politiketan halako jauziak egin nahi dituzten administrazioetan murrizte efektu bat sortzen du, ezta? Beldur bat eta mehatxu horren aurrean oso konservadore jokatzeko joera. Eta orokorrean bada nolabait orain arte Araba, Bizkai eta Gipuzkoako euskararen aldeko hizkuntz politiketan geneukan zutoin nagusietako baten eraiste prozesua. Eta hori oso arduragarria da. Eta azkenik gainera arduragarria da une honetan, 2023 honetan, orain daukagu gainera euskararen lege bat 1982koa, 40 urte pasatu dira ordutik, gurea bezalako hizkuntza gutxitu batentzako erronkak aldatu ez ezik biderkatu egin dira, eta beraz bestelako hizkuntz politika batzuetan pentsatzen aritu beharko ginateke, jauzi bat ematen aritu beharko ginateke, eta dinamika hone guztiak eramaten gaitu atzera, 82ra, 2040ra ordez. Orduan, eragina handia dute eta gainera zoritxarrez geruza askotan. Gainera aipatu duzunez, azken aldiko oldarraldi hau, arlo juridikotik iristen ari da, ala ere, politika bera izan duen denbora luzatik, eta azaltzen dizkigun beste behar batzuetatik erronkak baziren lehenago ere, euskari dagokionez, zerraitik ari dago gertatzen honetan edo zeri dagokio, azaldu duzun gauzen kateatze hau. Guk gaur irakurri dugun edo Euskalgintzaren kontseiluak plazara ekarri duen adierazpen horretan, oldarraldi judizialaz aparte, oldarraldi mediatikoa eta oldarraldi politikoa ere aipatzen ditugu, ezta? Epaiak daude, baina epai horiek argudiategi batean oinarritzen dira eta ikusten dugu oihartzun mediatiko bat eta horren ondorioz oihartzun sozial bat ere badutela, ezta? Orduan, zergatik momentu honetan hainbeste? Hori da nik uste jende askoren buruan dabilen galdera, nik ez daukat erantzun argi eta zehatzik, esango nuke gauza askoren konfluentzia gertatu dela une honetan. Batetik, administrazioan bertan egonkortze Espainiako gobernuak agindutako lanposten egonkortzen bidetik, halako lehiaketa edo egonkortze horietan norbanako asko daudelako implikatuta, enpleguaz ari gara eta hor katramilatu daitezke gauza asko. Bestetik, uste dut sektore politiko batzuek, eta hori ez da berria, ikusten dutela botoak arrantzatzeko gune bat hizkuntz politikan, eta gainera euskararen aldeko hizkuntz politikaren irakurketa oker bat eginez, ezta? Nolabait eramanez administrazio publikoan lanpostuak eskuratzeko enplegu eskubidearen kontrako auzi bat balitz bezala. Hau da, nolabaiteko argudio politiko bat urtetan eduki dugu hor gainean. Momentu batzuetan ateratzen dute indar gehiagoz eta beste batzuetan gutxiagoz, baina hor badago kontinum bat. Esango nuke momentu honetan oso modu intensiboan dagola, eta hori, ez dut uste, batzutan esaten da estrategia bat, ez dakit, ez naiz hainbesteraino iristen, ikuste du gehiago konfluentzia dela, eta ez dezagun ahaztu gure jendartean
badagola ondoko korronte bat euskararen bizi berritzea nahi ez duena. Bai, ez, horren erabilera politikoa batetik, eta tira ez, agian jurisprudentziak hori lagundu dezakela, bestetik ager daiteke, azkena bai Uli Azpikoa, Erandiokoa zen, eta tira horre hitz egiten zenuten ez, naizta esan duzun bezala agian estrategia batez hitz egitea, ez, lartsu izan daiteken horren arira bai premisa faltsu baten inguruan, ez? Zer premisa faltsu da hori? Bai, hori oldarraldi judiziala nolabait ari da, oinarritzen honen gainean, baina premisa faltsu hori ez da oraingoa. Eta da lanerako eskubidea eta hizkuntz eskubideak kontra jartzea, ezta? Lanerako eskubideaz ari bagara arlo askotaz hitz egin beharko genuke, baina zoritxarrez, gure jendartean hizkuntzaren bueltan txirikordatu da sektore batzuetatik ia beti. Eta lanerako eskubideen baitan, lan eskubideen baitan sartuko litzateke baita ere, besteak beste, euskaraz lan egiteko eskubidea, ezta? Esan nahi dut, gaur egungo legediak nolabait bermatzen duena, edo bermatzea helburu duena da administrazio publikoarekin harremanean herritarrek gutxieneko berdintasun bat izan dezatela euskaraz bizitzeko hautua, euskaraz diren herritar horiek, ezta? Baina alde hortatik ere murritza da legedia, ezta? Ze lan eskubidez ari bagara, lanean guardazten garen hizkuntzan aritzeko eskubideaz ere aritu beharko ginateke. Eta gainera hori, sektore batzuek hortara eraman dute, ez? Lan eskubide izendapen zehatz bat egitea, badirudi, ez? Gainera bitxia da, ez? Administrazio badirudi eragotzita dagola, administrazio publikoan lan egitea euskaraz ez dakienarentzat, baina iaia euskaltzain mailan ez dakienarentzat, ez? Iruditerian hori da bultzatzen dena edo itxatxi dena errealitatea hortik oso urruti dago, ezta? Eta gainera, enplegu publikoaren helburua zerbitzu publiko bat ematea da. Hau da, enplegura berdintasunean irisbidea izatea hori guztion eskubide bada. Baina enplegu horiek badute ezaugarritze bat. Eta ezaugarritze horren barruan dago zerbitzu hori behar bestela ematea. Bai, ez, gainera oin eskubidez gabiltzala epai hauek irakurri ditugunean, ez, horre euskara beranun kokatu izan den oso eztabaidatsua izan da baita ere, ez, euskara eta erdara edota gaztelania kasu gehienetan, ez, nola, maila batean gora bera, nolako hizkuntza tira, mailak eurak badira, ez? Eta hor gailendu egiten da denbora osoan, ez? Erdara bera, esaten duzun bezala, ez? Hizkuntza eskubideak bere hortan beste batzuk direnean, horri nola erreparatzen diozue? Hor, ulertzen dizudanez, mailaketa horretan, epai hauetan guztietan lehenesten da eta azpimarratzen da guztiok jakin beharreko hizkuntza gaztelera dela, ezta? Eta horre ere, gainera, lan eskubideen eta gainera badago diskurso bat euskararen aldeko politika hauek edo eskakizun hauek nolabait kaltetzen dituztenak gure jendarteko sektore zaurgarrienak direla esaten dutenak, ezta? Hor, nolabait azken boladan gainera migrazioari egiten zaio, apelazio zuzen bat edo hori ekartzen da, ezta? Hor badago, migrazioaren parte handi bat Euskal Herrira datorrena, euskarari gabe, noski, baina gaztelerarik gabe, baita ere, ez? Eta inork ez du auzitan jartzen, jende horrek administrazio publikoan lan egiteko gazteleraz jakin behar duenik, ez? Oda, zaurgarritasunez hasten bagara, ez, zuk diozuna, ez? Ze konsiderazio diferentean jartzen ditugun bi
bi hizkuntzak eta gainera ze konsiderazio desberdinetan eta gainera legediari kontra eginez, biak direlako ofizialak, ezta? Eta halako epaiak iritsi zaizkigunean ez administrazioari begira edota agian ez Eusko Jaurlaritzan bertan fokua jarritan nola baloratzen duzue, hori, ez epai hauetaz hitz egiten izan dutenean egin dituzten adierazpenak edo ez zer bota duzue hor faltan? Bueno, batetik nik uste dut badagola erakundei dagokiela gure ikuspegitik behintzat aitortza bat egin beharrean gaudela eta da epai hauetako gehienak epai hauetako gehienen kontra helegiteak jarri dituztela. Dudarik gabe uste dugu hori badela bide garrantzitsu bat adierazten duelako administrazio hoie badutela konfiantza bat eta konbentzimentu bat hor egin duten lanarena. Erandioko udalak berak iragarri du, Barakaldok, Uliazpiko kasuan Gipuzkoako Foru Aldundiari dagokion epai bata, beraz Gipuzkoako Foru Aldundiak ere erantzun du. Orduan, gure ustez, naiz eta gero badakigu auzitegiak momentu honetan zer diren eta alde horretatik ez daukagu konfiantza handirik. Baina adierazpen moduan, jarrera moduan, konbentzimenduaren ondo egiten ari garenaren, transmisio horretan uste dugu importantea dela. Eta orokorrean, esango nuke, badagoela gauza bat eta da zuhurtzia bat, guk nahiko genukeena batzutan kontzeptuak argiago adieraztea, kezka argiago adieraztea, baina esango nuke kezka egon badagoela. Eta planteatzen ez dauden erronkei begira, hitz egin duzu hor tarteka zeintzuk diren prest ikuste dituzu administrazioak horiei heltzeko edo ez bada erronkaren bat kontseilutik ez ikusten denan bere biziko presa izan dezakena agian. Guri transmititu zaiguna da, eta galdera hauek ziur aski beraiei egin beharrekoak dira gehiago, beraiek ere martxan ari direla, autonomia erkidegoko administrazioa zeari, nahiz ez, gainera batzutan ahaztu egiten zaigu, ohituta godelako, gorputzak ohituta dauzkagulako gehiago egoera batzuetara, baina Nafarroan ere izan direla, halakoak bat baino gehiago. Autonomia erkidegoan Jaurlaritzatik jakinarazi zaigu eta jakinarazi du lanketa bat egiten ari direla, legealdetiko lanketa bat. Hor guk eta guk ere ari gara lanketa hori egiten legealdetik zein izan daiteken bidea ikusten eta legelariei kontsultak egiten, horretan adituak direnei, eta argi daukagu blindatze erabatekorik une honetan Espainiako estatuan, eta Frantziakoan ere, egun hauetakoa da, atzokoa edo Kataluniako udalei debekatu egin diela Frantziak katalana erabiltzea Ipar Kataluniakoei. Testu inguru honetan blindaje erabatekorik ez dugu ikusten, baina bai urtan urratsak ematea. Eta gure aholkularitza egiten diguten legelarien arabera hor bide egokiena eta zuzenena nolabait Kataluniako edo Galiziako eredua segitzea litzateke. Hau da, enplegu publikoan sarbidea izateko bi hizkuntza ofizialen ezagutza izatea. Hori litzateke nolabait biderik gotorrena edo berme handienak emango lituzkeena. Gainera, hor badaude, azken inkesta soziolinguistikoari erreparatzen badiogu, batetik ezagutzaren aldetik, belaunaldi berriak gutxieneko ezagutza horrekin badatoz, eta bestetik jarrerari dagokiola autonomia erkidegoko 4 biztanletatik 3 uste du, hala adierazi du inkesta horretan, administrazio publikoan lan egiteko euskaraz jakitea ezinbestekoa dela. Orduan, uste dugu blindajea hor legokeela.
Gainera, ez, zentzu honetan, bazaudetera hainbat eta hainbatera gile batzuk izan ez, erakunde handietatik, edo txikiagoetatik lanean, hala ere horrek ez du etenten, edo ezin du eten, ez, aurretik aipatzen genuen beste alor guzti horretatik, euskarari egin altzaizkion erasoak ez, zentzu horretan eta horren aurren mobilizatzeko deia, edo mobilizatzean garrantzia ere jartzen zabiltzate, kasu honetan Azoraren 4ko manifestazioa deitu duzu, ze importantzia du, guzti hau sustatzeko eta tira, egoerari buelta emateko mobilizatzeak. Gure ustez oso garrantzitsua da jendartetik, bultzatzea berme hau, hizkuntza eskubideen nolabaiteko bermatze, blindatze hau, nolabait horren gainean eskumena dutenak, senti dezatela herritarrentzako garrantzitsua dela. Ze askotan aipatzen da, euskararen, eta euskararen etorkizuna, eta euskararen etorkizuna izatekotan gu gara, etorkizuna eta oraina eta errealitatea, gure gorputzetan pasatzen dena, hiztunok egiten duguna, eta hiztunon bizi moduak eta bizi aukerak dira, ezta? Orduan hori presente eukitzea eta hori ekartzea beste hainbat gairekin egiten dugun bezala uste dugu oso garrantzitsua dela. Horretarako jarri duzue zita eta gainera egia da lehen tarteka Ipar Euskal Herria eta lurraldetasun banaketa honetan Nafarroa ere aipatu duzula, zenbat mobilizazio ikusten gabiltzan, euskararen aldekoak guztiak eta horrek bai ematen duela behintzat, hasta nazio ikuspuntu batetik aldaketarako edo aldaketak etor daitezkelaren esperantza. Bai, batetik adierazten du egoera prekario baten berri ematen du autonomia erkidegoan, baina zer esanik ez Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian, baina egia da nolabait agenda soziopolitikoan hizkuntza auzia jartzen, hizkuntza auzi bada, beti euskara erabiltzen dugu, baina hemen hizkuntza auzi ez ari gara, hizkuntza bat baino gehiago bizi dira gure jendartean, bi nagusiki hegoaldean frantsesa eta gaztelera eta euskara, frantsesa eta euskara Ipar Euskal Herrian, eta hori hor egunerokoan bertan, sortzen diren ezin eta korapiloak nola bideratu, hortaz ari gara, ezta. Orduan, bai, importantea da hau ekartzea, agenda soziopolitiko horretara, eta beste hainbat gairi ematen diegun garrantzi bera ematea. Baina ez da Nafarroara begira esaterako aipatu duzu nola Bizkaia, Araban eta Gipuzkoako euskararen legea baden zarra, Nafarroakoa oraindik zertxo gehiago ere uste dut badela, Baskuentzaren legea ezagutzen bezala ezagutzen dena, eta hor badugu unifikazioa bera ondorio oso larriak eragin dituena hizkuntza eskubideetan, eta justu orain hurrengo datetan datozkegu mobilizazioak ere horrekin lotuta batoz eta horrek ere noski badu importantzia. Bai, egia da Nafarroan gertatzen dena oso gauza bitxia dela, ez bakarrik hizkuntza baten normalizazio edo bizi berritzearen ikuspegitik, baizik eta herritarren eskubideen ikuspegitik, ezta? Nolabait herritartasuna, Nafarrei beren herritartasuna egikaritzeko parte bat Nafarroako administrazioak ematen die, ezta? Eta baldin eta 20 kilometro gorago edo berago jaio halako eskubide desberdintasunak eukitzea, egia esan, beste edozein alorretan ulergaitza litzateke, ezta? Ez dakit, Lekunberrin sexu berokeo pertsona batekin ezkontzeko aukera eukitzea, eta Iruñean
ez? Edo ez dakit laguntza sozial batzuk eukitzea lekun berrin eta Iruñean ez? Baina hizkuntza auziarekin hori gertatzen zaigu, ez? Oso kilometro gutxiko epean alderaketa handi bat gertatzen dela. Eta horrek noski gero badu bere ispilua nolabait euskararen biziberritze prozesuan, euskararekiko jarreretan, soka, hau da, Baskuentziaren legeak ezarritako banaketa hori areagotu egiten du Baskuentziaren legeak berak, ez? Nolabaiteko balio performatibo bat ere badauka, ez? Realitatea sortzen doa etengabe. Ez behintzat ikusten du mobilizazioetan nola geroz eta jende gehiago baden, ez? Hori aldatu nahian, beraz hori ere oso positiboa badugu. Eta euskararen etorkizunaz, euskararen normalizazioaz gabiltzala, ez? Horra agertu zaigu beste iskanbila txiki bat, ez? EAeko hezkuntza legearen baitan, ez? Hor tira balorazioak ikusten gabiltza, ez? Egunetik egunera eragile ezberdinetatik, zuek apiril bukaeran okerrez banago, ez? Zabaldu zenuten zuen iritzia, eta hor tira, ez, titularra botatzearen edo bada nola euskara gehiago, ez, faltan somatzen duzuela legean bertan, ez, behin bestelako iritzatzuk ikusita horretan berresten zarete. Bai, guk orain arte lege proiektua dagoen horretan, gabezia batzuk ikusi dizkiogu, eta orain hasiko da, ez, legebiltzarreko eztabaida, hor badago zuzenketa batzuk egiteko aukera eta bidea, hor badago ibilbide bat, baina oraingoz orain, utxune batzuk ikusten dizkiogu, lauso ikusten dugu, ontzat daukagu, esate baterako ikasle guztiek derrigorrezko hezkuntza bukatzean irtera profil bat izatea, ez? Bai gazteleraz eta bai euskaraz, hau da, bi hizkuntza ofizialetan B2 helburu hori bete behar izatea, baina ez duguna ondo ikusten dugu baita ere, legean bertan jasotzea euskara hizkuntza gutxitua dela, konsiderazio horrek berak ekarri beharko lukelako gero garapenean neurri bereziak behar dituela, baina ikusten duguna da lauso. Hau da, B2 jarriko dugu helburu, baina gure ustez hor beharrezkoa da kanpo ebaluazio mekanismo bat oso ondo zehaztea. Hau da, egiaz eztabaidatzeko legean esaten den hori betetzen ari dela. Eta hori, adibidez, lausoegi ikusten dugu. Badakigu, kanpo ebaluazioarena hezkuntza komunitatean eta ez dela oso gauza popularra eta oso modu delikatu eta egokian egin beharrekoa dela. Baina uste dugu hori ondo landuta egin daitekela eta gainera ezinbestekoa dela nolabait ziurtatzeko euskalduntzeari dagokionez, ez bakarrik euskalduntzeari dagokionez, baizik eta jendarte honetan kohesio sozial horretan indartu, kohesio sozial hori sakondu eta indartu nahi bada, hau da, hizkuntza ofizialetan moldatzen diren gutxienez herritarrak behar ditugu, ezta? Eta orduan hori bermatzeko bideak jartzea ezinbestekoa da, adibidez. Tira bintzat bideo horretan ez hainbat eraiek proposamenak egin dituzue, zuek buru belarri zabiltzate horretan ere, ez hainbat konturen artean eta, esan duzu ere hasieran ez, nola oraindik ere baduen bidea egiteko hezkuntza legeak uste duzu, tira ez, gai hauei edo, plantatzen dituzun moduan helduko zaiela ez azkenik, ala nolako ikusita batez ere agian politikariek ere eta bidatzen dabiltzatenek agian jarrera aldaketak ere izan dituztela une batetik bestera. Bai, guk galdera ikurrak dezente ditugu ikusita legea aurkeztu orduko
legearen izenpetzaile eta bultzatzaile diren hiru alderdiek, gainera Legebiltzarreko hiru alderdi nagusiek, Eusko Alderdi Jeltzaleak, Euskal Herria Bilduk eta PSek, gero ze irakurketa desberdinak egin dituzten, ez? Esate baterako legea publiko egin eta bigarren minutuan PSek ja eskua altzatu eta ez dela bere legea eta guzti esan du, ez? Edo, bueno, zuzenketa handiak behar dituela, hain zuzen ere hizkuntzaren gaiagatik eta hizkuntza ereduak desegite ote dituen. EAJ segituan ikusi dugu erantzuten ez dela desegiten, ez? Hizkuntzen eredu hori bildu baiezkoan. Guk hor argi dugu kontuan izanik Euskara berriro diot, hizkuntza gutxitu bat dela eta kontuan izanik ez bakarrik Euskararen bizi berritze prozesurako, baizik eta jendarte honen kohesio sozialerako hizkuntza ofizialak gure gazte guztiek jakiteak ze garrantzia duen, eta orain arteko 40 urteko esperientzia ikusita garbi daukagu eredu bakarra beharko lukeela, ez guk euskarazko ikaseredu orokortua esaten dioguna, ezta? Gure proposamena hori da, gaia oso lauso ikusten dugu legean bertan, eta harrigarriki legearen hiru sustatzaileak ere ados ezin jarrita, ez, honetan. Orduan, pixka bat ikuskizun, ea datozen hilabetetan zer gertatzen den. Eta beti ere, ekarpena egiteko borondatearekin hizkuntzaren arloan, kontseiluari hor badaude, lege honetan beste 11 korapilo, baina kontseiluari bakarrik hizkuntzaren arloan jardutea dagokio, eta nolabait, euskaraz jabetzea, bermatzea, helburu jarrita eta lelo batekin gutxien duenari, euskara gutxien duenari, gehiago ematea. Ez da bakarrik arauak, ez da bakarrik eskakizunak, baita ere da baliabideak, baita ere dia ibilbide pedagogikoak, gauza asko daude oso ondo pentsatzeko. Premisa horri helduta eta baita ere azaroaren laurako deitu zuen mobilizaziora dei eginda hemen utzi behar dugu elkarrizketa, mila esker gurekin gaur izatearren. Eta horrela iritsi gara albistikaren bukarara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri, gero arte ondo izan.